tailerra oso interesgarria eta egunero gertatu aldezu egun gauza bat. Oso interesgarria izan da, gauza asko ikasi ditugulako eta kontzientziatu egiten garelako. Oso interesgarria eta oraintxe bertan ez dugu gidatzen gu, baina etorkizunera baterako erabilgarria ere. Interesgarria eta aldi berean oso baliogarria bizitzan, ez dakizulako noiz gertatu zaizun istripu bat edo ez delako beti zure erroan izango orduan. Baliteke istripua beste norbaitek eragitea eta zu kaltetzea. Bizia galdu dezakezu edo mugikortasuna. Errepidean edo zer gerta dakizuke. Nik denetarik ikusi du, gogorra da. Errepidean arrisku handiak daudela eta kontu handia izan behar dugula. Adibidez, hiltzara momentu batean edo. Adibidez, alkohola eta drogarena ez gidatzea eta ez joatea inaskar errepidean. Abiadura, oso polita da abiadura. Ez dakiz abiadurarekin joatea motorragaz eta hori, baina hori da kriston problema, hori da oso arriskutsua. Deno dakigu motorraren txasia burua dela. Bai, suhiltzailearena. Ze berarentzat nire ustez da oso gogorra ikustea hori, pertsona batzuk hiltzea eta zuk ezer ezin egitea ematen du como impotentzia edo uste dut. Gure eginkizune normalien istripu batera goi zenien, izaten da, kotxe barruen atrapatute dauen jentie, ahalik eta azkarren eta egoera hobenien ateratzie da gure Osakidetzako langileen eskulagatia. Normalean istriputan emozioak pilpilean daude. Ikusten ditugun gauzak ikutu egiten zaituzte eta saiatu behar gea bereizketa hori egiten. Egite duten lan oso gogorra delako, beraiek bizitzen dutena edo istripuak ikusten dituztenean oso gogorra izan delako beraientzako.